momentuan dako bi baloi, bat da Realeko jokalaria sinatua eta beste Atletiko jokalaria sinatua, eta korbata bat. Korbata bat ikustu bere lehoiekin, Kaparrotzen korbatia da sinatua. Ezakit, bat amati interesakoakon edo... Norbaiti interesatzen bazaio, Elgetako kafe antzokitik pasa beharko du, eta trukean beste zerbait utzi. Baina, hau ekarri asko Aritka Jaztegi lagun batek, Euskal Irratiko sataritxa da bera, eta ekarri asko bere voluntade honakin, eta berak egon dau trukia, maiota eta arloju bat. Horrelakoxea da Elgetako espaloian asmatu duten trukean bai, jolas modura sortua da, jendeak elkar ezagutu dezan. Helburu de, ondo pasatzi, jenti zautzi, harreman eukitxit, hementxe espaloin batzi eta alkarra zautzi. Iaz, inauteri ostean sortu zen trukean bai. Gorka, espaloiko langilea, lokala garbitzen ari zen, eta Letizia, Espainiako printzesaren argazki bat topatu zuen. Zimurtu, pilota bat egin, eta Jon, kafe antzokiko bezeroari bota zion. Esan eban, honea zen got. Ez dauke balixoik. Eta, okurri aztan boltziun behatu eta neukan regleta elektriko bat. Esan behatu, nik eman gotzut hau. Eta, honen truke ia zen motetzuen, ia zuk ze lortzen osun honen truke, da hortxas izan dana. Jonek entzuna zuen kanadiar batek klip gorri bat trukatuz, etxe eder bat lortu zuela. Eta, horren zoze ban egiten, baina ez gure helburu izan hori, gure lehengoku izan zen broma bat. Gero hasi ginen, bizkat, norma batzuk edo ipintzen. Norberak ematen die balioa trukatzen diren gauzei, baina ahalegina da hartzen duzun gauzak uzten duzunak baino balio handiagoa edo horren bestekoa izatea. Eta gero badau trontza bat, hau aldatu dugu, trontza bat dau Zabaleta, Elgetako Zabaleta baserriko Sebastianena, 100 urte dakaz, eta barriztu da ikustu zen moduan. Eta gero karri zan bebai honekin batera patxaran botella bat, Ramonek eroan dau, da Ramonek trukia ikarri asku ispilua. Ispilu honek, hau egon zan abainoko baserri baten. Duela 4 urte ireki zutenetik, jende asko pasatzen da egunero espaloitik. Padi Rekalde idazleak egunero bazkaltzen du hemen, eta bera ere trukean parte hartzera animatu zen. Orduan nik zer neukan emoteko eta liburu bat ez. Orduan nik hartu neban hemen eguana, preservatibo kaja bat. Eta askotan, jendea goten daulan behira ez. Berre zer ekarri da bien, ea eiruen da bien aurrekoa, halako eskaparate magiko bat edo ez. Ikusten duzu, espero ez duzuna. Ispilua da, erakusleio magiko honetara azkena ekarri dutena, baina tartean beste hainbat gauza aldatu dira. Patxaran botella bat, negarra ona, pendrive bat, MP4 bat eta irrati bat. Porru sorta bat, bizarrerekin, txupatxoz bakilokua, bebai. Gorkak eta Jonek ez dakite noiz eta nola amaituko den kontu hau. Ez dute presarik. Garrantzitsuena haientzat, trukeak sortzen duen jendearen hartu emana baita. Ez, ni jentia animatetzat, une baten amendi pasa, noleko ederra da, nahiko politxe dago Elgeta, eta, etorri ona, da ikusi zer dauko ben, da parte hartzea, ze gustakoak.